Hau ekosistema bat da. Eta hau ere bai. Eta hori ere bai. Gaurko saioan ikerketa ekosistema bat zer den eta nola funtzionatzen duen erakutsiko dizuegu. Jerónimo de Allanz zentroan gaude, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Ikerketa Institutuen egoitzan. Eta zer gertatzen den hemen? Alor askotako ikertzaileak elkartzen dituzte. Behar duten materiala eta ekipamendu ematen diete. Dena nahastu eta emaitza da orain ikusiko duguna. Has gaitezen! Hasteko egin dezagun atzera 16. mendera arte. 1553an Iruñetik oso gertu dagoen Gendulain herrian jaio zen Jerónimo Allanz Beaumont. Militarra, musikaria, pintorea eta batez ere asmatzailea. Haren bizitzari eta lanari buruzko bideo honek saria irabazi zuen On Zientzia Divulgazioko bideo lehiaketaren 5. edizioan. Allanz lurrun makinaren aitzindaria izan zen. Mehatzaritzako aireztapen sistemak garatu zituen, haizerrotak eta metalurgiarako labeak diseinatu zituen, urpean igeri egiteko kanpai bat asmatu zuen. Ez da izen txarra beraz ikerketa ekosistema batentzat. Zentru honetatik irteten diren asmakuntzek 21. mendeko beharrei erantzuten diete. Sateliteentzako antenak, zuntz optikoan oinarritutako sentsoreak, traktore autonomoak. Gaurko saioan erakutsiko dizkizuegu guztiak. Begoña Vicente da ekosistema berezi horren arduraduna. Ikerketa ekosistema batean nagoen lehenengo aldia dela esango nuke. Zer da ikerketa ekosistema bat? Hemen Jerónimo de Allanz zentroan daukagunari ikerketa ekosistema deitzen diogu, bertan ikerketa alor oso desberdinak elkartzen ditugulako. Gure 6 ikerketa institutuetako ikertzaileen proiektuak dauzkagu alde batetik, enpresentzat egiten ditugun proiektuak bestetik, eta baita ere, spin-offak eta enpresentzako laguntza tekniko eta teknologikoa. Ideiak sortzea da asmoa, ezta? Ikertzaileak elkarrekin eta nahastuta aritzea. Bai, mintegi bat sortzea da asmoa, non ekosistema hau ikerketa berrien abiapuntua izango den, bakoitzak egiten duenetik erabat desberdina. Hala, proiektu globalagoak egin ditzakegu diziplinarteko ikuspuntu batetik. Unibertsitateko institutuen egoitzan, bulego berean lan egin dezakete migrazioan aditua den Kubako ikertzaile batek, familiak elkartzea aztertzen duena, eta Big Datan lan egiten duen beste pertsona batek. Alor oso desberdinen arteko ezagutza trukaketak ideia berriak sortarazten ditu, bestela sortuko ez liratekeenak. Genera nuevas ideas que de otra forma no podrían surgir. Horrela sortzen dira ideia berriak eta askotan ideia bikainak. Proiektu hau adibidez. Ingeniaritzatik, marketingetik eta ekonomiatik datozen profesionalen lan bateratuaren emaitza da. Kontsumitzaileak produktu jakin baten aurrean duen erantzun inkontzientea neurtzeko teknologia bat da. Bitxia erabat, ez da? Neuromarketinga da orain ikusten ari garena, ez da? Ba, ikusten ari garena da, hori nola ingenieroak nolabait garatu dituzten teknologiak beste esparrutan aplikatu daitezkela. Azkenan hori da ideia, ez da? Jerónimo de Allanz zentro honetan, mundu asko elkarrekin lan egitea, ez? Bai, ni bez ingenieritza arlotik nator, eta horren marketing taldearekin lan egiten ari gara, eta lako gozak egin ditugu.
Emotional Films izeneko ikerketa da neuromarketing proiektuaren oinarria. Emozioak jaso eta neurtzeko kamerak erabiltzen dituzte hemen ere. Abiapuntua izan zen, film baten argumentua ikuslearen erreakzioaren arabera aldatzeko modua aurkitzea. Hori da, ideia da, sortu nahi dugula adimen artifizial bat, emozioak ikasten dituena, bai? Eta emozio horiek ikasteko, adimen artifizialari erakusteko, behar duguna da, izan pertsonen irudiak eta jakin irudi bakoitzean ze emozio representatzen ari duen pertsona horre. Eta hori irakasten diozu. Eta hori da, irakasten dioguna adimen artifizialari. Hori abia puntua izan zen, baina zuek urruti iritsi nahi duzu ez, da? Zein da ideia? Sistema hori gero erabili dezakegu beste arlo batzuetan, adibidez pedagogia, psikologia edo soziologian, bai? Ikerketa ekosistemak ematen dituen edozein garapen teknologikok aho zabalik utziko luke Jeronimo Aianz, baina gidaririk gabeko ibilgailu honek liluratu egingo luke. Traktorea da, bai, baina traktore autonomo eta adimenduna. Estatistika, informatika eta matematika sailaren, Iruñeko ingeniaritza enpresa baten eta Herriberriko nekazari baten arteko lankidetzaren emaitza da. Zuzara, azken erabiltzailea, aurrerapen teknologiko hauek guztiak jasoko dituen bezeroa, ezta? Bai, eta testatuko duena. Soroan probatzen ari dena eta probatzen segiko duena. Nola dabil? Oso ondo doala esango nuke, baina ondo ibiltzen hasi arte, 74 bidaia egin behar izan dituen olitetik ona probak egiteko. 74? Probak eta probak, kolore pixka bat hartzen hasi zen arte, eta hortik aurrera, martxan. Hau plataforma bada, kontrol eta gidatze teknikak probatzeko garatu duguna, eta kasu honetan GPS-arekin aritu gara lanean. Ibilgailua ibilbidea ikasteko gai da, bai Googleen mapak erabiliz, bai zuk zuzenean esan da. Irakatsi egin behar zaio, gidatu. Bai, berak ibilbidea ikasten du eta nahi adina alditan errepikatzen du. Eta gainera, eginkizunak agindu dakizkioke, lan ezberdinak. Fitosanitarioak bota, erein, landareen egoera aztertu, belar txarrak kendu, 1000 funtzio. Departamentu honetan ibilgailu autonomoak garatzen dituzte, besteak beste traktorea. Batez ere, gidatze sistemak lantzen dituzte. GPS-a traktorearen kasuan, lidarra edo laser eskanerrak droneetan eta kamera arruntagoak, ibilgailuak nondik mugitzen diren ikusteko. Nondik doan ikusi eta gogoratzeko gai da. Bide horri segitzeko zer ikusi behar duen daki. Ibilgailu autonomoak eta adimendunak dira, hortaz berkabuz mugitzen direnak. Bai, erabakiak harditzakete eta horretarako zenbait algoritmo dituzte, erabakiak hartzeko arau batzuekin. Adimena. Hori da, irudiak aztertu eta oztopoak detektatzeko gai dira, modu autonomoan ibiltzeko. Adibidez, hegaldi plan bat jarri zaiokezu, jarrai dezan, baina asmoa da berak aurkitzea bidea, oztopoak saihestea, erabakiak hartzea, pilotu bat bailitza.
Bonbilaren asmatzaileari ez zitzaion bonbila piztu genialtasun une batean, urte asko irauntzuen prozesu bat izan zen. Goritasun bonbilaren asmakuntza Thomas Alva Edisoni egozten zaio, baina hark 75 urte lehenago hasitako garapen bat hobetu eta patentatu baino ez zuen egin. 1809an, Humphrey Davyk ikatzari fin bat jarri zuen pila baten bipoloen artean. Etzen bonbila bat zehazki, baina bai lehen argi elektrikoa. 1840an, Warren de la Ruk platinozko arizti bat sartu zuen utxodi baten barruan. Hurbilduz goaz, baina teknologia bidera ezina zen oraindik. Garestia eta ez eraginkorra. Gutxi balio zuten patente eta alferrikako garapen askoren ondoren, 1880an azkenean Edisonek lortu zuen bonbila praktiko eta merke bat sortzea. Aurreko guztien lanari esker noski. Nafarroako Unibertsitate Publikoak duela urte batzuk ikerketa institututan antolatzea erabaki zuen. Ikerketa lana gai komunen inguruan antolatzen dute. Hiri adimendunak, material berriak, nekazaritza eta elikagaiak, bioteknologia, ekonomia eta enpresa eta ikerketa sozialak. Jeronimo de Ayantz zentroan, institutuen arteko mugak lausoak dira. Ohikoena da ikertzaileak beren moduko kideekin aritzea, sentsoreetakoa sentsoretakoekin, elikagaietakoak elikagaietakoekin. Hemen ez, hemen bat egiten dute ezagutza alor ezberdinek, eta emaitza dira ikerketa berritzaileak. Funtzionatzen du? Bai, funtzionatzen du. Sistemak funtzionatzen du, espaziotik ikusten da hori. Anteral enpresak garatutako antenak eta radarrak dira hauek. Egoitza Jeronimo de Ayantzen duen spin-offetako bat da. Anteralek telekomunikazioen eta sektore aeroespazialean egiten du lan. Airbus, Europako Espazio Agentzia edo NASA bere bezeroen artean daude. Eta lurra orain orbitatzen duten satelite askok Anteralen teknologia erabiltzen dute. Oraintxe bertan, egan dabiltzan 10 satelitek baino gehiagok daramatek guk garatutako teknologia. Hau antena bat da, satelite jaurtigailu baterako da. Datorren urtean joango da espaziora. Piroistekek argia erabiltzen du nekazaritzako elikagaien sektorean funtsezkoak diren zenbait parametro detektatzeko, hala nola bananaren zuntz eta azukre edukia edo heltze maila. Menditeken ere argiarekin egiten dute lan. Zuntz optikozko sentsoreak erabiltzen dituzte, argia zuntzean zehar nola edatzen den aztertzen dute. Hortxe dago zuntz optikoa. Hau oso ondo ikusten ezpada ere horietako bat da. Difrakzio sare bat da, eta temperatura sentsore gisa ala deformazio sentsore gisa erabil daiteke. Orain deformazioa neurtzen ari da. Eta hori ikusi egiten da. Bai, pletinak itzikatzen dugu eta ikusten dena da bere resonantzia edo vibrazio modua. Eman diezaioketenik? Bai, horixe. Komunikazio optikoen taldea errepideko puntu jakin batetik igarotzen diren ibilgailuak mugitzen ari direla pixatuko dituen gailu bat garatzen ari da. Bitxia bada ere, jolasean ari direla esan dezakegu, ezta? Jolasa, kasu honetan gauza oso serioa da. Serioa da, bai. Baina egia da, pasioa dagoen lekuan jolasa ere badagola, ez? Eta unibertsitatean oso ezaguna gara irakaskuntzagatik, helduendako irakaskuntza zentro bat, baina gure lanaren zati oso handi bat ikerketari lotuta dago. Eta horri lotuta, askotan egin dira ikerketa pila bat inora joango ez direnak inoiz. Ikerkuntza ezin duzu beti bideratu nun baitera, baina oso garrantzitsua da ere, askotan bukatu dadin merkatuan edo bukatu dadin kalean, eta bukatu dadin jendearen dako ona izango den zerbaitetan, eta horretan ari dira jolasean. Ikerketa talde guztiek oin bat laborategian dute eta bestea merkatuan. Horregatik egiten dute lan enpresa munduarekin harreman estuan.
Horrek enpresen beharretatik gertu egoten laguntzen digu momentu bakoitzean, eta gure ikerketak nondik doazen esaten diegu, gizartean eragina eta erabilgarritasuna izan dezaten. Asmakizun horiek Nafarroako sektore ekonomiko guztietan aplikatzen dira, besteak beste nekazaritzako elikagaietan. Hemen, terahertzio erradiazioa erabiltzen dute janaria sakonean ezagutzeko, gaileta bat kasu honetan. Erradiazio honek objektuak, arropa eta paketeak zeharka ditzake, eta barruan zer material edo substantzia dauden identifika dezakete. Y en este caso nosotros nos preocupamos o vamos a ver si somos capaces... Kasu honetan nahi duguna da, terahertzen teknologia erabiliz, elikagai jakin batzuk zenbat ur duten. Hezetasuna, osagaiak, baita ere, osagai jakin batzuk, eta harago, elikagaietan egon daitezkeen gorputz arrotzak ere ikusi nahi ditugu. Plastikoak, metalak, kristalak, hor egon beharrez lukeen guztia, kalitatea zaintzeko. Podemos ser capaces para el sector de la calidad dentro de estas empresas. Ta galleta jangabe. Galletetatik garatago, teknologia hori bera aplika daiteke, aeronautikaren edo automobilgintzaren sektorean adibidez, pintura geruzak analizatzeko lagina ukitu gabe. Aiztasun banda hori erabiltzen dute baita ere kotxeen radarrek, txokeak ekiditen dituzten horiek. Maiztasun hauek ikertuz, gaur egun ezagutzen ez diren aplikazio berriak bilatzen ditugu. Para terminar, me tienes que confesar, Begoña. Aitortu, mesedez, ondo pasatzen duzu hemen, ezta? Tira, bihar adibidez, ekitaldi bat daukagu, institutuetako ikertzaileekin, spin-offetako langileekin, ikerketetan laguntzen diguten ikerketa zerbitzuko kideekin, komunikazioko eta errektore ordetzetako jendearekin, eta aperitifa hartuko dugu elkarrekin. Eta hori lana da. Bai noski, lana, normalean lan egiten ez dugun jendearen aurpegiak ikustea beharrezkoa da. Hortik sortzen baitira ideiak. Eskerrik asko. Ekosistema batean ibili gara, ikerketa ekosistema batean hain zuzen, baina zer da ekosistema bat? Galdetuko bagenio jendeari jakingoan luke erantzuten. Ekosistema sortzen da izakien arteko interakzioaren eskuz. Ez? Halako zerbait? Ze batzutan, animalia edo landarea edo bakotza bere bete behar rolka, ez? Es el lugar donde hay... el lugar que acoge todo lo que tiene vida. Zaila da. Ekosistema ointxe bertan gauze moduen gatzegi, ze gauz apurtzen. Ekosistema ingurune jakin bateko osagai fisikoek eta bizidunek eta elkarren arteko harremanek osatzen duten sistema biologikoa da. Etzen erraza ez da. Zuek bazen egiten? Zer moduz zabiltzate naturaren eta biodibertsitatearen inguruko ezagutzan? Jendeak gai horiei buruz zenbat dakien neurtzen ibili dira. Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza, Filosofia eta Antropologia Fakultateko ikertzaileak Arantza diren laguntzarekin. 12-13 urteko gazteekin egin dute ikerketa. Eta ikusi dute, neska mutilek ez dakitela asko biodibertsitateaz, eta hemengoaz gutxiago. Oiana, analfabetismo ekologikoa behar da kontzeptu gogor xamarra da, baina azkenean gutxi gora bera hori da ikertu duzuena, ez da? Bai, da, inportitza da, baina hurbiltzen da, bai. Zeren azken finean guk ikertu duguna da espezie alfabetizazioa, eta hori da espezien ezagutza.
Gu ere ikertzen ibili gara, kalean galdezka. Gazteek baino gehiago aldakite helduek. Zuek ere etxean jolas dezakezue. Lehenengoa, animalia zer da? Lehenengoa, igaraba. ¿Ez da igaraba? Jinete esan zulen, ez duzu zuzen zeina. Pues yo creo que es una nutria, ¿no? Sí. Ze animalia da lehenengo? Erdinudea. Esango nuke. Hortaz, zerrendak egitea zen, helburua, ez da? Neska mutilek. Eta zergatik 12-13 urtekoak? Bueno, ikusi delako herrialde garatutan batez ere, aurrek nerabezaren arte badutela abilezia bat, espeziak identifikatzeko, sailkatzeko, eta interesa ere handi izaten da. Gero nerabezaroan sartzen garanean, beste interes batzu ditugu. Despistatu egiten dira, ez da esango dugu. Bai, eta egia da ere, hezkuntza kurrikulunean, derrigorrezko hezkuntzan DBH bat da, azken urtean non bizaki bizidunen sailkapenaren inguruan ikasten duten. Orduan nahi gendun, argazki hori atera, jakiteko etorkizunean, derrigorrezko hezkuntza egin duen edonork, ze alfabetizazio ekologiko edukiko lukeen. Eta zer gertatu zen? Esan zen nienean, zerren egin behar duzu, 10 animalia, 10 landare. Bai, ikusi genuna izan zen ezagutza oso murritza dela. ¿Esto no es un ornitorrinco? Se puede hacer zoom, ¿eh? Pico, a ver, tiene pico, tiene patas, tiene para pelo. Reconocerlo mejor. Un momentito. Sí. Pues mira, parecen manos de persona. Una cosa rarísima. Bigarrena zein den? Satorra. Bigarrena satorra. Satorra hori, bai. Bigarrena izango litzateke asko dauna satorra. Ondo ezagutzen duzu, ez da? Badago deskonexio bat baita, ez dugu esango gizartean, baina bai frogatu duzuela gazteenen artean eta naturaren artean, ez da? Bai. Ikusi dugu apenas aipatzen dituztela bertoko espeziak adibidez. Eta nik uste dela deskonexio horren ondorio. Gaur egun gaztea beste bizi modu bat dute, ezta? Eta inkluso aisialdirako erabiltzen ditugu naturguneak, baina naturguneetara baldin bagoaz ikusten baduzu gazteren bat edo gu, batzutan mugikorra ateratzen dugu, erlazio hori eta erlazio afektiboa ere gutxitu da, desberdina da. Azken finean naturaren inguruko informazioa datorkizu filmetatik, Disney eta Pixarrekoak adibidez, Rio, El Rey León eta alakoak. Zer aipatzen zuten, bereziki adibidez exotikorien artean? Sabanako animaliak, oie dira, karismatikoenak, leoia eta tigrea lehen postutan. Zerrenda guztieta. Bai. Ondo, zoaz. Hirugarrena mapatxe ez da, edo zein hizkuntzetan bestakitxe hori zer da. Una mofeta. Kasi. Hirugarrena, zer da, mofeta da. Bueno, bai, marrazki bizidunetan antzekoak irtetzen dira, baina ez. Ez da. Asko ez da ikusten, baina zelan deitzuten da. Askunarra. Askonarra. Zer gertatzen da landarekin? Guk ikusi dugu eta lehenago ikusita zegoen, mende honen hasieraia deskribatutako fenomeno bada, landarekoko itxutasuna. Guk ikusi dugu landaren zerrendak askoz laburragoa direla, eta gainera beraiek onartzen dute landarekiko interesuik ez dutela. Eta, da fenomeno konplexu bat, landarekiko itxutasuna, barne hartzen ditu hori. Ez ezagutza identifikatzeko zailtasunak. Eta landareak ez direla mugitzen, ez da? Animaliak bezala ez dute atentzio horik deitzen. Hori da, guk evolutiboki gure burmuinak egiten duena da, mugitzen den horri arreta jarri. Landareak ez dira mugitzen, normalean. Guztiak kolore berdinekoak dira, ordan gure burmuinak pixka bat baztertu egiten ditu. Hori oso arrunta da. Landareak horretan harrapatuko nauzu ez dakit. Arruntena, hiedra da, erderaz, baina da bedarra luz igoten dauena holan, zelan da, ez zaten ondo. Untza. Hori ze. Untza da. Untza da. Landarea ere eta zaila hau. Bosga, pagoa ez da, antzekoa? Azal txuria. Hori izan da, txopoa zantzupea, ez da txopoa. Hori hain fina igual eukaliptoa. Ez, batzuk esan dute, Ez da eukaliptoa? Ez, urkia. Bale, bai. Botanika ez da nire indarra. Azkena hori zer da? Erramua. Oso ondo. Ondo, aprobau, Zoriona, ganditu duzu. Azterketa. Arantzadiko kideak izan dituzue bidelagun, eta arantzadi ibiltzen da, ez da? Ezagutza hori sustatzen eta lantzen, ez da?
Arantzadik hainbat ekimen ditu, Twitterren zuge bizi, zuge bat ikusten duzun bakoitzean jakinarazi, biodibertso, material desberdinak ere kartaiokoa biodibertsitatearen inguruan, material gauza ekimen asko egiten dituzte oso. Hala ere, ekimen politiak guztiak Arantzadik egiten dituenak, baina ez dute da. Zerbait gehiago behar adibidez, hezkuntza sistema orokorrean, kurrikulumean txertatu. Zerbait gehiago, ikusten dugulako deskonexio hori hor dagoela, ez da? Nik uste kurrikulum dekretuan errotik pixka bat aldaketa batzuk egin behar direla, eta adibidez bertoko ekosistemen lanketa sustatu, naturarekin kontaktuan gehiago lan egin, zeren hori da bide bat, bertoko biodibertsitatea ezagutzeko, naturara joan, irakasleak formatuak egon, eta naturara hurbildu ez horiek batzutan identifikatzeko da buruz ikasteko izenak, ez da? Jarduera zientifikoen bitartez, galdera, erronken bitartez, gehiago ikasiko dute bertoko espezien inguruan. Izan ere, azken emaitza zuen ikerketaren helburua esango dugu da, ezagutza bultzatzea, ezagutzen ez dena ez delako maitatzen edo zaintzen, ez da? Hori da, eskuti doaz, ezagutzen badezu, zaintzen dezu. Bukatzeko, hemen dituzue galdezka ibili garen animalia eta landareen izenak. Zenbat asmatu dituzue, gainditu duzue biodibertsitatearen inguruko galdeketa ala huts egin duzue. Bigarrena bada, gaurko saioak balio izango altzuen espezie batzuen izenak ikasteko. Datorren asterarte, agur!